Gaurkoan, hilak 12, precisamente handalako batzar nagusietako maila biltzen da egunean, jakin badakigulako Usansoloko desanezino gaia oingo plenora ez dalako joango be, hau da, uztaileko plenoan, batzar nagusietako plenora ez doa gure gaia, eta gaur honetan bildu gara esateko espero dugula hurrengo plenoko maila biltzen da egun horretan gure gaia bertan egotea. Hau da, urrirako espero dugula gure gaia bozkatzea, Usansoloko desanezinoa bozkatzea batzar nagusietan, aldundian gagoz esateko aldundiari, ez lokartzeko oin 25 urte pasasan moduen eta aurrera egiteko gaiarekin, gure eskubidea dekogulako, argi eta garbi erabaki gendulako galdeketa egun horretan, eta orain eurentzan dalako. Espedientea osatu, bertara pasa batzar nagusietara, gaur ez dagoan, baina espero dugu urrirako pleno horretarako egotie, eta urrian bertan ospatzea Bizkaiko 113. Udalerria izango garelako.